Azken aldian energiaren inguruan jasotzen ari garen berriak ez dira bat ere onak. Krisia, energia iturri fosilak agortzen, kutsadura, prezioak gora etengabe. Baina ezkortasun guztiaren erdian bada gutxienez berri on bat eta itsasotik datorkigu gure beharrak asetzeko gai da itsasoa. Baldin eta energia iturri erraldoi hori ustiatzeko teknologia garatzeko gai bagara. Eta eginalean gabiltza oraindik urruti xamar gauden arren. Horixe da gaurko saioan erakutsiko dizueguna. Ikusi nahi duzue mezuak zer dioen? Kaixo Markel, itsasoari begira gaude. Jende gutxik ikusiko du hemen, orain dugun ikuspegian, energia iturri bat. Ezta? Behin irakurri nuen itsasoa pila edo bateria ikaragarri bat dela, hortik energia ateratzeko. Zer esango zenuke? Bai, bueno, dudarik gabe. Nik uste mundu guztiak ikusten dula edo nolabait pertzepzio bat daukala, energia sekulakoa daukala itsasoak. Ganoke neurri baten esperimentatu dugulako, ekaitza handin bat, olatu handi batzuk, gaiseak eta bar. Baina oso jende gutxik ikusten dula nola xurgatu dezakegun edo nola aprobetxatu dezakegun energia hori. Etekin atera. Hori da. Eta gainera, zenbat modu ezberdinetan lortu dezakegun energia hori, ez? Eta bateriaen kontzeptua, asko da den kontzeptua da zuen horregatik. Energia daukalako, energia pila bat gordetzen dulako itsasoak bere baitan. Zuk bateria ikaragarri handi erraldoi honi etekin ateratzeko moduak ikertzen dituztu ez. Zertan zabiltza, zer begiratzen duzu? Guk Mondragon Unibertsitatean gehien bat nolabait eredu matematikokin egiten dugula. Hau da, sortzen ditugu eredu matematiko ezberdinak, errealidadea adierazten dutenak edo errealidadea aztertzen laguntzen digutenak, errealidadera gehiegi hurbildu beharrik gabe, errealidadea asko hurbiltzea garestia dalako, ez? Orain deskarbonizazio prozesu batean gaude, bete-betean, krisian ere bai, ez da prezioek, energiaren prezioak gorantz doaz, testu inguru horretan, bereziki garrantzitsua da, ez da? Bateria horri etekin ateratzea, baina galdera da, nola? Nolabait lehorrean dauzkagun baliabide horiek, aprobetxatu ditugu eta bukatzen ari zaizkigu leku egokienak edo egokiak direnak eta mantendu ahal izateko energia maila hori, konsumo maila hori, nahiz eta jetxi era esanguratsu baten, behar ditugu iturri berriak, ez? Eta itsasoak eskaintzen dizkigu iturri horiek. Itsasoa energia iturria gortezina da bistan denez. Baina gaur egun oraindik ez diogu behar adina etekin ateratzen. Hori bai, aspalditik ari bira garatzen, itsasoa energia iturri teknikoki eta ekonomikoki bideragarri bihurtzeko teknologiak. Arrecife Energy Systems euskal startupak esaterako, olatuen eta itsaskorronteen indarra energia bihurtzen duten gailuak egiten ditu. Gailu horietan turbinak sorgailuei loturik doaz. Funtsean, itsasotik energia lortzeko 4 bide daude. Marea energia da bat, mareen goraberak aprobetxatuz lortzen da energia. Urrazaleko eta itsasondoko uraren arteko temperatura desberdintasunean oinarritutakoari energia maremo termikoa deitzen zaio,
eta temperatura diferentzia hori erabiltzen du elektrizitatea sortzeko. Itsas korrontena da hirugarren bat. Laugarrena eta gure artean agian ezagunena eta zabalduen dagoena, olatuen indarra darabilena da. Azken horren adibidea da mutrikuko instalazio hau. Olatuen energia aprobetxatzen duen Europa osoko lehenengo instalazio komertziala izan da. Hemendik bertan mutrikun, kostan seiko bagenu mutrikura iritsiko ginateke, eta hor, munduan eredugarria den adibide bat daukagu, ez da? Olatuetatik energia ateratzen duena, ez da? 10 urte bete ditu. Esango nuke 12 urte bete ditula, 10 urte bete ditu sarera konektatuta etengabe sarera energia bidaltzen. Eta hori mugarri bada, mundu mailako mugarri bat. Ez dago beste olatu energian planta edo dispositibo bakar bat ere, 10 urtez jarraian energia sareratzeko aukera izan duen. Nahiko lan eman digu haizeak, audio operadoreak sufritu du pixka bat, baina haizeak kasu honetan itsasotik bateria horretatik energia ateratzeko baliabiderik garrantzitsuenetako bat da. Momentu honetan, bai garrantzitsuena energia densidadeagatik eta bai garatuena dagoen teknologia dalak. Lehorran ditugun eolikoekin konparatuta ze abantaila dauka itsasoak? Bi abantaila nagusi, ez? Alde batetik haizearen leuntasuna handiagoa, zergatik haizeak berak lurrarekin kontaktuan jartzerako orduan turbulentzia kapa handiagoa sortzen du, eta beraz turbinak berak altxatu behar izaten dira lurretik askoz gehiago. Itsasoan ez da hori gertatzen, itsasoarekin dagoen interakzio hori askoz leunago dalako, eta beraz turbinak askoz aspirago jarri ditzakegu. Bigarren abantaila haizearen abiadurak ere altuagoa dira. Eta hirugarrena izango ditzake egonkortasuna. Itsasoan haizea askoz konstanteagoa da, askoz haize ordu gehiago dauzkagu. Eta desabantailarik aipatzerik baduzu? Noski, desabantailak nagusena dena aipatu dugun itsasoko ingurune, bortitz hori, baina bada beste arazo bat, eta da nolabait bertara aksesibilitate hori edukitzea. Itsasoak nolabait muga handia jartzen dizkigu, bai instalaziorako eta bai mantenua egiteko ere. Itsasoan gehien garatu den energia berriztagarria energia eolikoa da. Itsas eolikoa edo offshore energia esaten zaiona. Aerosorgailuak itsasoan kokatuta daude haizetik energia atera dezaten. Aerosorgailuaren ainguratze motaren arabera, bi motatakoak bereizten dira. Itsasondoari zuzenean ainguratuta daudenak eta plataforma flotagarri batean instalatutakoak. Noiz aukeratzen da bata eta noiz bestea, eta gure itsasoan hemen gertu dugunean zein da egokiena, zein da aukerarik egokiena? Lehentasuna beti izango du itsasondoan sartzen den eolikoak. Eta arrazoia oso garbia da, teknologia garatuta dagoela, oso ezaguna dela, eta itsasoko operazioak ere erresten ditu normalean kostatik gertuago dagoelako. Arazoa gertatzen da nolabait itsasondoa urrutiegi baldin badago. Eta hori, gaur egunean, muga hori 40-50 metro inguruan ematen da, 40-50 metro ingurutik gora, itsasondora sartze hori asko zailtzen da. Asko zailtzen da, esan nahi du, asko garestitzen da. Euskal kostaldearen ezaugarriak direla eta ez da bideragarria itsasoan parke eoliko finkoak jartzea. Arrazoia plataforma kontinentala estua dela. Plataforma kontinentala da, kostaldean hasi eta 200 metroko sakoneratik gorago gelditzen den itsasondoaren azalera. Euskal kostaldean plataforma hori oso txikia da, ezponda kontinentala gertu dago, eta kostatik 1000 gutxira dauzkagu sakonera handiak. Gure kostaldean, hemen gure itsasondoak eskatzen duena da plataforma flotagarriak, ez da? Ari gara bide horretan lanean? Bai, hemen Euskal Herrian badauzkagu gutxienez 5 kontzeptu ezberdin, izan industria edo enpresa edo ikerketa zentro ezberdinek garatzen dituztenak, ez? Izan material ezberdinak dituztelako, plataforma geometriak ezberdinak direlako, tamainak ezberdinak, edo itsasondora nolabait kateen bidez lotzeko daukate modua ezberdinak direlako, ez? Baina gu hemen lantzen ari gean kontzeptuetako bada, eta esango nuke mundu mailan densidadeagatik, kontuan Euskal Herrian eremua nolakoa den, garapen maila oso altuan daude.
Une honetan Euskadin plataforma flotatzaileak sortzeko 5 bat garapen daude martxan. Horietako bat da Saitek Euskal Ingeniaritzak Bilboko portuan duena. Demo SAF proiektua da, eta sare elektrikora konektatuko den estatuko lehen aerosorgailu eoliko flotatzailea sortzea du helburu. Demo SAF prototipoaren eraikuntza 2020ko azaroan hasi zuten. 2 urte hauetan fabrikatu, muntatu eta dorrea eta aerosorgailua instalatu dituzte. Sistema elektrikoak edo ponpaketa sistemak instalatzeko lanak ere egin dituzte. Prototipoak hauxe du berezitasunetako bat. Hormigoizko plataforma flotatzaile baten gainean doan 2 megabateko turbina bat du. Behin abian jarrita, 2000 etxebizitza baino gehiago kontsumitzen duten energia adina sortuko dutela espero dute. Saitek da aukera horietako bat, ez da? Zer du berezia Saiteken proposamenak? Lehen esan dena, izan daiteke geometria, izan daiteke materiala, edo izan daiteke itsasondora lotzeko modua, ez? Eta kasu honetan 3. Geometria berezi xamarra dauka, plataforma bera porlanez egindakoa da, hori berezitasun oso nabarmena da. Eta agian berezitasun nabarmenena izango litzateke itsasondora lotzeko modua. Saiteken kasuan, kate bakar batek lotzen du plataforma flotagarri hori itsasondora. Precioso ese, ¿no? Ederra da, izugarria, baina garrantzitsuena hor behean dago, ezta? Hori da. Así nos da la oportunidad de ver. Gertutik ikus dezakegu zuen garapen teknologikoa? 10 urte. Exacto, han sido 10 años. Horrela da, 10 urte oso biziak izan dira. Zenbakizko eredu asko, probak saiakuntza tankeetan. Baina iritsi da unea. Grande ha llegado, ¿no? Y bueno, todo ha salido bien. Este que tenemos aquí cerca es el punto de... Hemen duguna ainguratze puntua da, garrantzitsua da, plataforma itsasondoari lotzea, ezta? Sí, hay que explicarlo, ¿no? Es una plataforma... Bai, azaldu egin behar da. Plataformak flotatu egiten du, baina ez da bilaske. Ez da jitoan dagoen ontzi bat. Horixe, ainguratuta eta amarratuta dago ontzia, hori da kontzeptua. Plataformaren bereizgarria hain zuzen, itsasondoari lotzeko modua da. Ainguratzeko eta konexio elektrikoko sistema guztia leku bakar batera doa, ainguratze puntura. Horren inguruan plataformak biratu egin dezake, haizearen arabera orientatzeko. Alrededor de la cual la plataforma puede girar para orientarse al viento. Irikiko dugu? Kaixo! Hoi hartzuna dago, zer sekretu gordetzen duzu hemen? Hemen da elementurik garrantzitsuenetarikoa, zeren honek ahalmentzen dau sortutako energia etxetara heltzea. Beraz, hemen plataformaren aurreko edo puntako, betak zein den punta. Hau da punta. Itsasondora lotuta dago, eta baita ere hemendik irtetzen da elektrizitatea, komunikazioak, konexio berezia, ez da? Horixe da. Hona heltzen da kable submarinoa, kablea enroia ez dadin eta purtu ez dadin, elementu honek helbitzen duena erastun batzuen bidez, energia aerosorgailutik kablera heltzea. Hortaz, ez dakit esan daiteken, hau zilborreste moduko badela, ez da? Konexio puntu hau, ez da? Nolakoa da konexio hori, zilborreste hori? Azkenean kable submarino bat da, non
badaukagu kable estatiko bat, urazpian etxanda, itxaroten, eta guk ekarriko dugu orain dinamikoa, izango litzatekena silborestean, non bertan dauzkagu kable elektrikoak, fibra optikoak, komunikazio dana, kable baten barruan dana dau, eta azken finean, konektatu behar dugu estatiko dinamikoekin, konexio berezi batekin. Entxufe gogorra izango da. Bai, oso gogorra, oso gogorra. Etxiko dugu, listo. El otro principal, ¿no? Lo hemos mencionado. Beste berezitasun bat, hormigoia da. Zergatik aukeratu dugun hormigoia ohikoak altzairuzko ontziak badira? La gran diferencia entre los buques. Itsasontzi bat eta plataforma baten arteko desberdintasun nagusia da ontziak mugitu egin behar duela. Motor bat behar du eta ahalik eta arinena izan. Hori ez da gertatzen honelako plataforma batekin. Behin bakarrik mugitu behar da konektatzeko, eta gian beste behin kentzeko. Baina ez dugunez behar arina izatea, hormigoia erabil dezakegu askoz merkeagoa da eta. Podemos utilizar un material como el hormigón que es mucho más barato. Sorprendente la total. Harrigarria da bat ere ez mugitzea. Bueno, trikimailu txiki bat dugu. Zein da? Zilindro hauei konektatuta, zilindro hauek inguratzen dituen hormigoizko plaka bat dugu ur azpian. Eta ondorioz, plataforma gutxiago mugitzen da. Nolabait hemen duguna munduko zubi handi guztiak eraikitzeko erabiltzen den teknologia bera da. Hau da, hormigoiaren barruan kableak sartzen ditugu konpresioa sartzeko. Horrela, hormigoia ez da pitzatzen. Si hablamos de oleaje, olatuei dagokionez, zenbateko tamainako olatuak jasateko gai da. Azkenean olatuak estatistikoak dira, eta adibidez, 2MPkoak, eramango dugun eremuko estatistikoak, 19 metroko olatua ematen du. Eta hori jasateko gai da. Ondo jasango luke? Jakina, egiturazko kalterik gabe. Dorre eolikoa orantxe gure gain-gainean daukago. Nola itxasten da edo nola pegatzen zaio? Azkenean hemen behekaldean jartzen da transizio pieza deitzen zaiona, zein azkenean dorrearen esfortzu edo turbinen esfortzu guztia jasaten dituen, eta euren artean guk daukago hemen tripoda antxeko bat, zeinetako daukar astun bat inguruan, eta zein esfortzu guztiak eusten dituen. Eta transizio pieza hau eta dorrea, zentzakegu brida bitartez eta torlojo bitartez lotzen dugu. Hemen transformagailua dugu, ez da? Tentsioan sortzen da elektrizitatea, esan dezakegu, eta honek egiten dauena da, tentsio hori igoarazi, distantzia, itxasaldetik kostaldera heltzeko luzea denez, distantzia hori ditzen horretan galerak jaitziak izateko. Kasu honetan, transformagailua teknologia berri bat dauka, olio kantitatea askoz txikiagoa izatea. Galdera tontoa da behar bada, baina itxasoko eolikoek zerbait berezia badute lehorrekoekin konparatuta. Azkenean itxason daukaguna da gatz asko, eta gatza korrosia sortzen da. Orduan, dorre esan dugula berdina da, baina margozten da margo berezi batekin, eta gero transizio piezan non ekipamendu guztia daukagun, hemen ikusten dugun guztia, presuizatu egiten da, eta airea garri mantentzen da, klimatizatuta, holan gatzaz da sartzen, eta temperatu egokaten lan egiten du dana. Behin plataforma itsasoan urrengo pausua 2MPra, armintzako saiakuntza eremura eramatea izango da. Prototipoa 2 itsas milara instalatuko dute, 85 metroko sakonerako uretan. Ainguratzen lanak eta konexioak egin ondoren, plataforma flotatzailearen probaldia hasiko dute. Aerosorgailuak itsasoan jartzeko erabiltzen diren egitura flotagarriak itsasondoan ainguratzen dira hainbat elementu erabiliz. Besteak beste, aingurak, kateak eta kableak. Saiteken plataforma flotagarriaren kasuan, erabiltzen dituzten kateak Sestaun diseinatu eta fabrikatu dituzte, Vicinay Marine enpresan.
participar en Bizinai Marinerentzat Saitek proiektuan parte hartzea erronka bada, baina aldi berean aukera handi bat ere bai. Petrolio plataforma bat dagoen tokian, plataforma eoliko flotagarri asko egongo dira. Flotantes eólicas. Bizinai Marine taldeak duela 250 urte baino gehiago ekin zion bideari. Familia enpresa bat da. Sestaon dauka bere fabriketako bat. Bere sorreratik altzairuarekin egin dute lan materiala eraldatuz, baina duela 60 urte kateak egiten hasi ziren. Batez ere petrolioaren eta gasaren industriarentzat egiten dute lan, baina gaur egun energia berriztagarrien sektorerako ere ari dira. Kateak lan itzela egiten dute. 25 urtetik aurrerako diseinu bizitza dute, eta orduan bere osotasunean egon behar dira lanean urte guzti horietan. Orduan oso garrantzitsua da euren materiala, zerez eginda dauden, altzairuaren konposizio kimikoa, oso garrantzitsua da ere baita ere prozesua, erabiltzen dugun prozesua, ematen diegun tratamendu termikoa, soldadura zelan egiten dugun, zer egiten dien kalte, zer egin aldugun kalte horiek ekiditeko edo minimizatzeko, atzetik dagoen lana, ingenieritza lana, diseinu lana, validazio lana oso garrantzitsua da. Hau da lehen gaien biltegia. Garatu behar duten proiektu bakoitzerako berariaz diseinatutako materiala hemen jasotzen dute. Hemen ez dago neurri estandarrik, proiektu bakoitza bakarra da. Ezberdina da, Mexikar golkoan izatutela dauden proiektua zer gertatzen zaien ikustea, Brasilen, Ipar itsasoan, ur bakoitzean arazo ezberdin badago. Plataforma mota bakoitzak ere dauka berezitasunak. Orduan, hortik egunero ikasten ari gara zer gertatzen den kateekin, zein den arazo larriena eta horren inguruan zein den eman behar diogun ere erantzuna. Materiala aukeratu ondoren, barra horiek fabrikatu behar den katearen diametro zehatzaren arabera mozten dira. Hemen prozesua guztiz automatizatua dago. Ibilgailu automatizatuek eramaten dituzte moztutako barrak fabrikazio makinara. Bizinai Sestaon fabrikatu ditugu 70 milimetroko kateak, hori izan daiteke diametro txikienetarikoa, eta 220 milimetroko diametro duten kateak ere egin ditzakegu hemen. Horrek dira munduan egin aldirezen kate handienak. Baina Bizinai Marine taldean katebegiak ez ezik konexio elementuak ere egiten dituzte. Ainguratze lerro batean elementuek elkarri lotuta joan behar dute, adibidez katea ainguratze sistemarekin, katea egiturarekin. Elementu horiek guztiak lotzeko konektoreak erabiltzen dira. Zerraz moztu bituzten barrak orain totxoak dira, katebegien oinarriak eta fabrikazio prozesua abiatzeko prest daude. Lehenik eta behin totxoak indukzio bidez 800.000 gradura berotzen dituzte, ondoren materiala tolestu ahal izateko. Tolestu egiten dugu barra hori, lehenengo alde baten, ertz batetik, eta bigarren ertza tolesten dugun bitartean, fabrikatuta dagoen katearekin batu egiten dugu katebegi berri hori. Pieza tolestuta, katebegiaren gainazala presiopeko ura erabiliz garbitzen dute, ondoren soldatu ahal izateko. Soldadura hori egiteko ez dugu materialik aportatzen, daukagun materiala bertan soldatu egiten da, intentsitate altu eta voltaje altuko espazio batetan, eta golpeak ematen hasten dira, temperatura altuan ere, golpeak ematen dira, eta azkeneko golpe handi bat ematen da, rekalka ditzen dioguna, eta hor gure piezaia soldatuta geratzen da, eta hor katebegia sortu egiten da. Katebegia soldatu ondoren, soldaduraren inguruan dagoen material soberakina moztu egiten da, piezari bizarrak kentzen zaizkio. Jarraian prentsatu egiten da katebegiak izan behar dituen neurrietara ekartzeko. Katea ikuskatzeko prest dago.
Aquí lo que hacemos es la inspección previa de la cadena. Hemen katearen aldez aurreko ikuskapena egiten dugu. Lehenik kate begia begiz aztertzen dugu, zulorik edo markarik ez duela ziurtatzeko. Eta ondoren, pieza, partikula magnetiko fluoreszenteak erabiliz ikuskatzen dugu, argia itzalita. Hori kate begiaren gainazaleko pitzadurak ikusteko egiten da. Segidan, piezaren barnealdea aztertzen da ultrasoinu teknika bidez. Hau da, ekografia bat egiten diote pitzadurarik dagoen ikusteko. Katebegi guztiak ikuskatu ondoren, katea labera eramaten dute, tratamendu termikoa egiteko. Horrela, materiala birsortuko dute eta behar dituen propietate mekanikoak emango bizkiote. Guk zeston fabrikatzen dugun kate bakoitzak bere representazio lote bat euki behar du. Hau da, bai, soldadura prozesu berdina euki behar du, tratamentu berdina, eta gero, prozesu amaieran egiten dena da, lote horiekin ensaio bereziak egin. Kalitate kontrolak egin behar dira. Eta bat, rotura froga da, apurketa froga. Eta hemen gaude, 4.000 toneladako probaderoaren aurrean. Hemen egiten direna da, begikateak tiratu apurketa karga horretara. 30 segundu mantendu behar ditugu karga horretan eta ez dira apurtu behar. Katea bukatutzat eman aurretik probak gehiago gainditu beharko ditu. Guztiak pasatakoan, kaian biltegiratuko dute, azken helmuga duen plataformara garraiatuko duen itsasontzia etorri bitartean. Katebegi bakoitzak bere informazio guztia dauka. Beti esaten dugu, katebegi bakoitzen nana daukagula gordeta. Eta nan horretan agertzen da, bere identifikazio bakarra, bere propietate mekanikoak, bere dimentsioak, ze koladarekin, ze material motarekin egin den. Kateek identifikazio eranskailuak dituzte eta katearen muturretan dauden katebegiak margotu egiten dira, ontziratze eta instalazio prozesuak errazteko. Orain, egia esango dugu, kongresu batetik atera zaitugu, ezta? Kongresu hori ICOE. Hori da. ICOE da, eta mundu mailako adituak, itsasoko energia, bateria horri energia ateratzen adituak bildu dituzte. Zertaz hitz egiteko? Hori da. Elkartzu geha hemen mundu mailako industria, unibertsitate eta ikerketa zentroen ordezkari batzuk, eta helburua pixka bada, bakoitzak bere garapen ezberdinak azaltzea eta erakustea baita ere komunitateari, ez? Zergatik hemen Euskal Herria? Esan nahi du zerbait horrek? Bai, dudarik gabe. Aurreko konferentziak ere Kanadan, Eskozian izan dira, eta badira nolabait eremuak itsas energiengan konfiantza handia dutenak. Espero dutenak itsas energiak beraien misa energetikoan esanguratsuak izatea, eta horrez gain, beraien sare industriala ere nolabait itsas energia hoientzat garrantzitsua izatea. Elkanori buruzko erreportaje bat egin genuen, duela denboraldi pare bat, eta hango aditu batek esaten zuen, 16. mendean gu punta-puntan ibili ginela itsas teknologietan, ezta? Eta itsasoko energia berriztagarriak baliatzea, berriz ere aukera bat zela Euskaldunak horra aurrean egoteko. Euskal Herriko sare industrial horrek biltzen duen ezagutza bi polo garrantzitsu dira, bai energia berriztagarriak, izan zati mekaniko zein elektrikotan ezagutza handia eta nolabait tradizio handia dago, hemen gure sare industrialean, eta gauza bera itsasontzigintzan eta itsasoko esperientzietan. Beraz, nolabait sektore hau da bi polo horiek bateratzen ditun sektore bat. Eta horregatik baita ere ulertzen da Euskadik nolabait papel oso garrantzitsua jokatu dezakela garatzeko teknologia berriak. Ezagutza handia dauzkalako, nolabait oinarrizkoak dian eremuetan. Beraz, bukatzeko, etorkizuna badago itsasoan eta itsasoko energian. Aprobetxatzen ari gara? Aprobetxatzen ari gara. Nik uste garai bat izan zela,
apostu bat egin behartzena, Euskadik garai hori identifikatu zuen, eta orain nik uste beste momentu baten gaudela, lehen aipatu ditugun transizio guztiegatik, bizi dugun egoera edo kontestu energetiko eta sozialagatik, beste momentu badala berriz ere pixka bat azeleradorea zapaldu eta sakontzeko garapen horietan. Eta horrek albideratuko dula, segurazko ez bakarrik, baina horrek albideratuko dula gu ere, nolabait, itsasoko sektore honen, edo itsasoko energia berriztagarrien sektore honen abanguardian egoten, ez? Geldiezinak gara. Abenduan sartu berri gara eta urtero garai honetan gertatzen den moduan badator EITB-ren maratoia ere. Aurtengo gaia dakizuenez esklerosi anizkoitza da. Teknopolisen aurreko denboraldian bertatik bertara ikusi genuen gaitz hau. Maratoian parte hartzeko berotzen hasi nahi baduzue, sarean duzue saio osoa. Busti zuek ere, datorren astera arte, agur!